Epaimahai honek aztertu zituen hainbat bidetatik iritsitako hautagaiak eta aho batez erabaki zuen Moriarty Produkzioak izeneko ekoizpen etxeari sari ematea. Aitortu nahi zan, ikusentzunezkoen esparruan euskarari ekarpen handi bat egin izana, ekarpen jarraitu bat, ez da, kasu honetan, bueno, bere produziorik ezagunena loreak da, baina ez da egun bateko lorea, baizik eta badira aurretik, hainbat labur, hainbat filma, oraintxe dago, labean, bete-betean, haundila pelikula. Hori guztia kontuan izan da, eta baita ere, euskerazko ikusentzunezkoei nazioarteko bidea zabaldu izana, gogoratu loreak filma, Oskarretarako aurre hautatua egon zela. Beraz, proposamen hori, aho batezko proposamen hori luzatu dio Epaimahaiak Aldundiari, eta Aldundiak ontzat eman du bere horretan proposamena. Saria abenduaren batean emango da, bian izan da, aurten batean izango da, Arratsaldeko 7etan Aldundian, bertan izango da noski Epaimahaia eta Epaimahaiko bozemale batek emango ditu arrazoi hauek luzeago. Nik Aldundiaren izenean esan dezaket oso pozik gaudela, hain zuzen ere ezaguna da etorkizunarek izen baitan eta Gipuzkoa lau laborategi ezberdinuen artean badela bat justu ikusentzunezkoen sorkuntza euskeraz sustatu nahi duna, helburu horrekin ari gara lanean, beraz bete-betean dator linea berean Abadia sari hau.